Ni nire espirarekin zen lehenengo harremana izan zen etxean, nire gurasoentzat oso garrantzitsua zelako euskaraz hitz egitea. Adibidez, nire aitak izuen zen aukera euskaraz hitz egiteko etxean zen bere gurasoek bazekiten, baina frankismo garaian jaztu zitzaien eta orduan izuen izanen beste aukerarik eta ikasezen euskaltegian, eta oso garrantzitsua iruditu zitzaien euskaraz hitz egitea. Nire ama adibidez bazekien, ze etxean hitz egiten zuen euskaraz, baina nire aitari ere igual ez zekien hainbeste, eta igual hitzitzen zailagoa, baina asko zaitu zen ni euskaraz hitz egiteko eta euskalduna izateko. Gero ikastolan ere ikasi nuen euskaraz hitz egiten, banekielako, eta gero ja gaztelaniaz sartu zen, eta igual txaiku monden gehiago gaztelaniaz, baina euskaraz hitz egiten izan du, nire gurasoek beti izan didate oso garrantzitsua euskaraz hitz egitea, ze da gure hizkuntza eta galtzen ari da. Eta da beti izaten dela, bai, galtzen ari da, baina ni ere ikusten dut eta ni ere ikusi izan dut, nigan ere hori eragin izan duela, adibidez lagunekin hitz egiterakoan eta horrela, beste leku batzuetan igual gehiago hitz egiten dut eta galtzen dut eta hazten ari zait, eta ez dut nahi hori ere gertatzea inori. Euskara oso garrantzitsua delako, da gure hizkuntza delako.